Kaixo, barkatu. Galdera batzuk telebistarako? Bai, noski. Zure izena? Amaia. Primeran, Amaia, minututxo bat izango da. Ados? Oso ondo, zein dira galderak? Oso errazak. Lehenengo aldia da Gaztelugatxen, zergatik etorri zara, horrelakoak. Ados. Olaia! Honela ondo gauda? Ea? Oso elkartuta zaudete, utzi tarte pixka bat. Honela ondo? Bai, grabatzen. Gaztelugatxera etorri eta Amaiarekin egin dugu topo. Kaixo, Amaia? Kaixo. Lehenengo aldia da Gaztelugatxen? Bai, gaur etorri gara lehen aldiz. Norekin etorri zara? Familiarekin, nire gurasoak eta aizpa. Hor daude. Ah, bai! Kaixo, familia! Gustatu zaizu tokia? Bai, oso polita da. Hori bai, asko nekatu naiz. Nekatu? Bai, eskaiera asko daude. Baseli zara igo zarete. Bai, eskaiera guztiak igo ditugu. Zenbatu dituzu? Bai, Eta zenbat eskailera daude? 240. 240? Pila bat dira, Eta zergatik etorri zarete Gaztelugatxera? Euskal Herriko txokoa bizitatzea gustatzen zaigu. Bikain. Tira eta gainera Zer? lotxa ematen dit. Esan lasai? Gaztelugatxera etorri gara, Game of Thrones hemen grabatu dutelako. Telesaila ikusi duzu. Bai, begira. Artista zara, Amaia.